Ongietorriak Loraldia Udagoienaren aurkezpen honetara. Ohikoan Loraldia Kultura Elkartea udaberrian hurbiltzen da zuengana, loreekin batera urtero jaiotzen den festivala aurkezteko. 2020koa ordea urte berezia izan da denontzako. Martxoaren 10ean abiatu genuen Loraldiaren 6. edizioa, baina hurrengo egunean soilik bi ekintza burutzeko denbora izan genuela eten behar izan genuen. Hala ere, lehen egunetik gure asmoa festivala berreskuratzea izan zen, eta horretarako tinko ibili gara lanean. Sortzaile, areto eta babesleei esker hemen gaude berriro, eta Loraldia Udagoiena aurkeztu nahi dizuegu. Publikoak auspoa eman digu bidali dizkigun mezuen bitartez. Ilusio handiz gatoz, Bilbon euskal kulturak izango duen festivala proposatzera. Sormena delako egoerari aurre egiteko modurik onena, kultura delako mundua interpretatzeko tresna eta denon esku egon behar delako. Ongi etorriak Loraldia Udagoienera. Esan bezala, Loraldia Festivala egin ahal izateko ezinbestekoa dugu babesle ditugun erakundeen laguntza. Oraingoan ere, gurekin izango ditugu eta aurkezpen honetan haien hitzak zuzenean entzuteko aukera izango dugu. Hemen Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea. Euskal esaera zaharrak dioenez, 1000 urte igarota, ura bere bidean. Gure historian, era askotako gertaera latzak gainditu behar izan ditugu. Eta ekaitza gertatu den bakoitzean, barealdia iritsi zaigu beti jarraian. Koronavirusak COVID-19 malpartatu honek urte osoko planak eten dizkigu. Eta horietako bat izan da Loraldia Festivala. Bilboko udalak udaberriro euskal kulturaren emankortasuna aldarrikatzeko bultzatzen duen disiplina anitzeko jarduera sorta erakargarria. Baina birusak ez gaitu gelditu. Eta ez gaitu geldituko, zailtasunak zailtasun eta 6 hilabeteko atzerapenaz, aurten Loraldia Festivalaren 6. edizioaz gozatzeko aukera izango dugu, irailaren 26tik urriaren 22 bitartean. Teknikariek, profesionalek, eta sortzaileek berealdiko ahalegina egin dute Loraldiaren Udagoieneko edizio berezi hau prestatzeko. Egun horietan, egungo euskal kulturaren estanda koloretsu hiriko auzo eta bazter guztietara zabalduko da. Musika, antzerkia, dantza, literatura, bertsoak, gastronomia, zinema, denetarik eta adin guztietarako. Azken urteotan, Bilbo euskal mundurako sarbidea bihurtu da, kanpotik euskal kulturaz gozatzera etortzen ziren askorentzat. Eta bide horretan jarraitu nahi dugu, kulturari eutsiz, bertako ekoizle eta sortzailei babesa emanez, eta herritarrei euskal kulturgintzaren onena hurbilduz. Izan ere, kultura Bilboren garapenean ardatz bilakatu da azken hamarkada hauetan. Kultura sektore estrategikoa da, Bilbo berriari eta bilbotar guztien mesedeko garapen ereduari lotutakoa. Eta oraingo egoeran, Bilboko udalak alegin berezia egingo du, Bilbao Kultura 365 egunetan delako proiektuaren barruan, bertako sortzaile eta ekoizleen jarduna babestu eta ezagutzera emateko. Esan dudan moduan, koronavirusak ez gaitu geldiaraziko, eta Bilbon gure kulturaren Loraldia jarraipena izango du, Udagoienean zein urteko beste edozein urtarotan. Baina horretarako bilbotarren erantzuna behar dugu. Eta horregatik, Bilboko herritar guztiak animatu nahi ditut, segurtasuna neurriak hartuta, gure kulturaren Loraldiaz goza dezaten, geure kultura baita bilbotar guztiona.
Hazia, orain dela 6 urte ere genuen, eta hemen gaude kultur lurra lantzen etengabe. Aurten, Udagoienean loratuko da. Aurtengo festivala Udaberrian hasi zen, Iparragirre Arriaga aretoan estrenatu genuenean. Gero mundua gelditu zen, baina kulturgintzan ez. Herrigintzaren arima da kultura, eta ez da eten, ezin da gelditu. Orain, udazkenean, Udaberriko festivalak plaza hartuko du. Tamaina txikiagoa agian, baina izaeraz haundia. Festival haundi eta nabarmen bat prestatu dugu. 17 emanaldi, 8 aretotan, betiko lez Bilboko bihotzean. 17 emanalditik 3 digital izango dira. Hona hemen, udazkeneko berrikuntzarik nabarmena. Esperientzia digitala, 3 emanaldi ezberdin eta erakargarri. Peti, Urdangarin eta Alos Quartet protagonistak izango dira. Solasaldiak, ikusle aktiboa eta sormenaz hausnartuko dugu. Imanolek esperientzia digitalaren zertzelada batzuk eskaini dizkigu. Loraldi Udagoienean kimu berria landatu dugu, eta modu presentzialean ez ezik, onlineko formatoan zenbait ekintza garatuko ditugu. Esperientzia digitala izena jarri diegu, emisio digitala baino askoz gehiago izango direlako. Ekintza presentzialak osatzeko sortu ditugu. Kaixo danoi, Mikel Urdangarinaz. Tira, badirudi aurten udazkena loraz beteta datorrela, Bilbo ingurura. Neube ez dakit loraz, baina urriaren 18an Euskaldunan izango naz, pianoaz batera, lagunduta. Arriako ura esan posible izan, pena hondiz, baina ezin izan gendu nahin, eta badirudi oraingoan aukera sortu dala, eta ni behintzat ospatu beharrean nago. Hori domekan izango da, urriaren 18an 7, baina gero eguerdiz, egun bereko eguerdian, Euskaldunan bertatik, beste kontzertu, elkarrizketa kontzertu formatuan egingo dan emanaldi batean parte hartuko dut. Eta hortara gonbidatuta zeuzia, esperientzia digitalak izeneko atalean. Hoize beste barik, ia han ikusi algaren ia dana ondo doan eta dana ondo atatzen den. Besarka da bana. Esperientzia digitalez gozatzeko 3 aukera izango dira. Lehenengoa, ikuskizunak baino lehen, sare sozialen bitartez proposatuko ditugun ekintza parte hartzaileen bidez. Publikoa zirikatu nahi dugu, eta loraldiak sarean bere lekua bilatu du baita ere. Publikoak bere sormena eta iritzia adierazteko aukera izango du. Beraz, adi sare sozialen bitartez proposatuko dizkizuegun ekintzetara. Bigarren, ikuskizunen onlineko emisioa jarraituz streamingez, bai loraldia edota eitb.eus webguneen bitartez. Eta azkenik, esperientzia digitaleko egunean, aretoan bertan gurekin presente egonez. Doan sartu ahal izango dira ekintza hauetara lorazainak. Beraz, jarrai gaitzazue sare sozialetan, sorpresaren bat izango dugu. Kaixo, beti naiz eta horrearen nagoen Guggenheim Museoan egonen naiz nire azken diskoa aurkezten, manipulazio estrategiak. Etxeko guzta taldeaz aparte, Juantxo Zeberio egonen da teklatuekin eta Miguel Zeberiok zuzendutako Et Incarnatus orkestako ari laukotea. Arratsaldean, solasaldia eginen dugu, Arkaitzkano eta biok Ana Galarraga gidatutako saioan. Espero dut zuek guztiokan ikustea eta gu bezain ondo pasatzea eta gozatzea. Sei bizkor, aio! Festivalak 5 arte disiplina plazaratuko ditu. Estrenaldiak eta festivalak berak sustatutako sormenak. Udaberrian bertan behera geratu ziren asko,
egitarau honetan agertuko dira. Pausoz pauso joango gara erreferentzia hauek aipatzen. Poesian, Mirena Gurmeabe, Inigo Astiz eta Mikel Soto. Teatroan, azkenik, Larrun Minez produkzioa estrenatuko dugu, estrenaldi mundiala. Dantza garaikidean, iparraldetik datorkigun Mizel Teret izango dugu gurean, sorkuntza esperimental batekin, diagonalean zehar. Literaturan berriz, Garbine Ubedaren testo original bat, zaharkitze programatua. Teatroan, azkenik, Larrun Minez sormenaren estrenaldi mundiala. Dantza garaikidean, iparraldetik datorkigu Mizel Teret eta berazken sorkuntza esperimentala, diagonalean zehar. Literaturan berriz, Garbine Ubedari enkargatu genion testu original bat, zaharkitze programatua. Testuarekin batera, bi bertsolari eta Don Inorrez musika. Muga proiektuan, musika eta Xabier Montoñaren lehen liburuaren edukia biltzen da. Bob Dylanen testuak, Leturiaren musika irakaspenak, eta musikan erreferente oso handiak bilduko ditugu. Hitzordu ezinbestekoak izango dira. Mikel Urdangarinen esperientzia berria, pianoan, sortzaile bakar-bakarrik pianoaren gainean. Peti eta bere manipulazio estrategiak. Aurtengo diskorik onenetakoen artean koka daiteke. Thierry Bizkarriren azken lan berria eta bukatzeko Alos Quartet. Talde honek 20. urteurrena ospatuko du eta gonbidatuz beterik datorkigu. Kaixo, egunon, eta hemen gara berriz ere Alos Quarteteko kideak, pozik, benetan pozik, egoera berezi honen amaiera nolabait ikusten delako, eta berriz ere oraldian gure emanaldi berezi hau eskaintzeko aukera eman diguzuelako. Dakizuen bezala, martxoan ematekoa ginen emanaldi berezi hau, gure 20 urte horrenak ospatzeko biraren azken emanaldia zen, eta bete-bete harrapatu gintuen konfinamentuak, eta hantxe ematekoa ginen emanaldia berreskuratuko dugu, esan bezala 20 urte hauetan taldearen lankide eta onduak izan diren hainbat lagun eta artistekin. Esate baterako gurekin izango dira Azkuna Zentroan datorren urriaren 8an Orekatek izeko txalapartariak, izango dira baita Oskorriko Nacho de Felipe, Anton Latxa eta Vicente Martínez, Aitor Etxebarria tekletan, Aukeran dantza konpainiako dantzariak ere, eta baita Gorka Hermosa akordeolaria, eta beste hainbat lagun ere. Eta hoxe izango da, gure ibilbideko hainbat doinu emango ditugu, bertsio berritan, errepaso bat egingo dio gure diska guztiei, eta baita duela urtebete inguru atera genuen lau izeneko azken diskari. Eta hoxe, gure publikoarekin eta oraldiarekin batera, gure 20 urte hauen ospakizuna izango da emanaldi berezi hau, eta oso pozik gaude beretan, berriz ere berreskuratu delako, eta garai hartan sentitu genuen pena, gaur zorien izango delako, eta berriz ere ikusten delako. Nolabait, gogorra bada ere, egoera latzonei irtenbide bat ematen ari zailako, eta hoxe, gonbidatuta zaudete denok, urriaren 8an, Azkuna Zentroan emango dugun emanaldi berezi hontara. Mila esker.
Pixka bat pixkanaka jantaka Tirantei helduta Haurtxoei bezala Beltzetik zurira Baino lentxango batu belera Nola ezetz Apurka, apurka Ezer buskatu gabe Apur, apur, purra, purra Borrero leunen ardura Deus ez darama lapurra Txikitu gabe hurra Nola ezetz Gutxika, gutxika Ez egiteko goitika Jarrai dezagun gure babesleak entzuten. Oraingoan Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiaren Euskara, Kultura eta Kirol Foru Diputatuaren mezua entzungo dugu. Inoiz baino beharrezkoa dugu kultura, geure kultura loratzea. Badakigu euskal kultura oso aberatsa dela, anitza dela, profesional oso onak ditugula. Behar bada kulturaren falta ez dugulako nabari, ez gara konturatzen daukan garrantziaz edo pisuaz. Sarri askotan emoten duzko inpresioa kultura bertan dagoen zerbait dela, berezkoa dela, eta ez da horrela. Ez da horrela, behar dugu kultur eragile guztiak, hasi taula gainean dagozanetatik eta taularen atzean geratzen diren guzti horreitara heltzea, kontuan hartzea, aitortzea beraien lana. Kulturarik gabe gizartea pobreago izango litzatekelago, utza esango neukenik. Horregaitik, orain inoiz baino gehiago kultura konsumitzea ezinbestekoa dau sektoreak. Zein sektoreak? Konfinamendu garai guztian gure ondoan bolondrez modura agertu izan jakuna, gure egoneza arintzen, gure orduak lasaitzen, gure izaera bera, hobetzen edo, behintzet, egoera zail horretatik lasaitasuna emoten, entretenitzen eta aurrera begirako ilusioa pizten. Orain gure txanda da, orain guk eman behar dautzagu kultur sektore horri indarra. Loraldia esate baterako euskal kultura konsumitzeko aukera aparta dugu. Kulturaren aniztasuna ezagutzeko aukera dugu. Euskal kulturara are gehiago gerturatzeko aukera. Geurea baita. Oraingoan gainera, inoiz baino errazago, esperientzia presentzialagaz batera, orain arte izan den esperientzia presentzialaz batera, esperientzia digitala ere eskaintzen dalako aurtengo edizio hontan. Loraldiak musika, antzerkia, poesia, dantza, literatura, bertsoak, ikusentzunezkoak, hori guzti hori eskaintzen dauzku. Disiplina hori guztiak loratzen jarriko ditu irailean eta urrian zehar. Programazioa oso erakargarria da, benetan. Gogoratu, kultura kontsumitu. Kontsumitu kultura. Kultura ezagutu. Kulturaz gozatu. Sortzaileak gurekin izan ditugu Loraldi Udagoienaren antolaketari ekin diogunean. Beraiek gabe ez legoke loraldirik. Horien artean Mikel Urdangarin eta Petxi. Beste gonbidatu berezi batzuekin batera, gurekin bat egingo dute esperientzia digitaleko ekintza bereziak burutzeko. Haiekin batera, musikaz eta bizitzaz arituko gara, eta bi galderei erantzuna ematen saiatuko gara. Alde batetik, gure herriaren soinu banda osatu dituzten kantuak ikertuko ditugu. Bestetik, gai potoloa aztertuko dugu. Kanta batek mundua eralda dezake? Azken finean, kulturak egiten gaitu gizaki, eta kulturak gure mundua interpretatzeko gakoak eskaintzen digu. Entzun dezagun orain Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailburua. Aupa, lorazainok, loraldizainok eta loraldiaren adiskideok. Martxoan egitekoa zan loraldia
eta ustekabean pandemia batek eta izurrite batek bertan behera utzi zuen jaialdia eta jaialdiari lotutako emankizunik gehienak. Loraldia konpromiso hartu zuen urtea amaitu aurretik berrei utziko ziola bere asmoari eta horrela udazkenean izango da urten euskal kulturaren loraldia. Martxotik hona bizi izan dugun osasun egoera zail honek, gizartearentzat zaila izan den garai honek erakutsi dugu zeinen garrantzitsua den kultura, eta zer garrantzi hartu lezakeen gure bizitzetan. Antzerkiak, literaturak, zineak, ikusizko arteek, kaleko antzerkiak, kultura sorkuntzak, oro har, eskaintza bat egiten digute, elkarrekin bizitzeko, ikasteko, eta gaixo gaudenean sendatzeko. Loraldiak orain eskaintza hori dakarkigu 2020ko COVID-aren urte honetako udazkenean. Aprobetxa dezagun, bizi gaitezen elkarrekin, goza dezagun eta gaixorik bagaude senda gaitezen. Gure festivala ezinbestekoa da sorkuntzari plaza emateko. Sortzaileak ezinbestekoak dira herriari izaera emoteko. Hezkuntza eta osasunarekin batera kulturgintza ezinbestekoa da herria eraikitzeko. Sasi guztien gainetik hemen gaude, hemen dago loraldia. Udagoienean loratuko da. Naturan bezala hemen ez dago atsedenik. Bilboko 7 gune ezberdinetara hurbilduko da loraldia. Ezinbestekoa dugu aretoen kolaborazioa festivala gauzatu ahal izateko. Eta beste funtsezko osagaia behar dugu, lorazainak. Lorazainak dira loraldiaren lagunak, beraiei esker eta beraientzat sortzen dugu urtero festivala. Loraldi hau dagoienean laguntza hori eskertu nahi diegu, eta horretarako zenbait ekintza berezi prestatu dugu. Alde batetik, lorazain eguna egingo dugu. Urriaren 17an, Thierry Bizkariren kontzertua doakoa izango da lorazainentzat. Bestetik, 2 ekintza digitaletan gurekin aretoan egoteko aukera izango dute. Esperientzia berezi batez gozatzeko aukera aparta. Horretarako, egin beharreko gauza bakarra, gure webgunean lorazain bezala izena ematea da. Bukatzeko, gure eskerrik beroenak sortzaile, areto eta babesleei. Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, Bilboko Udala eta Laboral Kutxari. Loraldia Kultura Elkartea osatzen dugun kideon aldetik, 1000 esker berriro. Loraldian ikusiko dugu elkar. Udagoienean loratzen da. Laster arte!